Arratsaldeon guztiak ibazuek Euskal Telebistan, bi gaude hemen, baina orain beste bi lagunia esan berdiegu etortzeko, bai, bi emakume gazte, euskaldun, eta ez dakigu nola esan baino bereien dramak kontatzera datoz, nola baitere esan da, baina beti ere umore ukitu batekin, antzeslan bat aurkeztuko digutelako oraintxe jarraian, hemen ditugu gurekin zuzendaria eta aktorea. Biba, Maria Osés eta Jondi Beristain! Kaixo! Arratsaldeo! Ongi etorri! Kaixo! Bueno, ez dugu esan, nita-nitarrak. Hoxe! Nita-nitarrak, aurkestera zatozte. Zer moduz ongi? Ondo, bai? Esan dugu dramak kontatzea gustatzen zaiola zuen pertsonaiari, baina gaurko elkarrezketa ez dugu dramatiko egingo, ezta? Ez, ongi. Ondo. Ongi, beti bezala egingo dugu, Xabi. Ondo hasiko dugu, ezta? Beti bezala. Bueno, lehenbizi, kokatuko zaituztegu bakoitza bere lekuan, Maria, zuzendaria, gidoilaria. Hola, zuzendaria horrela egin duzu? Bueno, zuzendu pixkat, Joldik autozuzendu dau bere burua, baina, bueno, ni batez be gidoilari eta gero pixka danetik. Eta, zu Joldi, aurkezle bakarra, esango dugu edo, antzesle bakarra, hobeto esan da? Bai. Ez zu bakarrik? Bat eta bakarrik? Bat eta bakarrik. Lehenengo aldia. Lehenengo aldia. Bueno, ze kontatzen du nita-nitarrak, Maria? Nita-nitarrak da bakarrizketa bat, kontatzen dagoena pixkat nire antz nahikotxo daukon pertsonaia baten anekdotak, eta esan duzuen moduan drama askotarikoak, baina dana umore puntu batekin eta pixkat hori, anekdotak egunerokotasunekoak, holan, apaingarri asko gabekoak. Beraz, zure bizipen pertsonaletan dago oinarrituta? Bueno, oinarria, esan nahi dut, oinarria bai. Ideiak horti datoz, ezta? Hori da, pixkat edo niretik, edo gertuko jendean gandik, azkenien hori da bia puntua, eta gero karikaturizatuta badago, ez da nien naiz ainainolakoa, baina bai, pixkata bia puntua edo bada nire burua. Eta zu gidoia irakurri zenuenean, Joldi, identifikatuta sentitu zinen, estena batzuekin? Bai, pixkat hori da divertigarriena irakurri nuenean, ja, bakarrik gaiekin lehenengo, planteatzen direla ere hasieratik, ja oso arraro sentitu nintzela, ematen zuelako pixkat nire burua zari ginela, orduan piztinara bota nintzen jarraian, eta bai hori orduan, deskubritu dugu pixkat antza badaukagula gauza batzuetan. Maria, ezagutu ditzagun pixkat drama horiek, zer kontatzen du nita-nitarrak? Zein dira gaur egungo emakume euskaldun gazte baten, kezkak, ideiak, dramak? Pixkat, die oso desberdinak haien artean, eta aldi berian nahiko ez, bada aipatzen da mediokritate edo erdipurdiko izate horren drama, ez? Zelan beti gure dugu nola perfekzio hori bilatu, eta pertsonaia hau ez da perfektua inondik inora, eta bai da pixkat bidaia hori, ez? Joena zeltzen hau perfekto itera, edo hau perfekto izatera, eta azkenean drama gehienak hortik doiaz, bai, maitasuna, euskalduntasuna, pixkat identitate hori ez, perfekzioa ezin lortu, eta azkenean mediokritate horrekin ez konformatu, hola, konformista zentzuan, baizik eta konformatu eta arro hartu mediokritate edo erdipurdiko izate hori. Bai, nik uste dut hori bat, espektatibak eta exigentzien inguruan egiten dela pixkat hausnarketa. Eta humorearekin, ez da, Joldi? Bai. Drama bai, baina exagerazioarekin, muturraino eraman dalen Mariak esan duen bezala, ez da? Bai, humorea pixkat armatzat hartuta delako oso herramienta potentea, eta nik uste dut askotan mezuak asko zargiago gelditzen dira humorearekin, eta gainera horrela ere da divertigarria publikoarentzat, eta guretzako bai egiterako orduan. Kontatzen ari zaretena pixka bat zehatzago ulertu ezagun, zatitxo bat ikusiko dugu, hauxe da nita-nitarrak. Euskaldun onaren arautegia 2023 berzion! Bueno, zer egin behar da Euskaldun ona izateko? Ezin zaizu drama gustatu. Drama nahi baldin baduzu bi aukera bituzu, teleberri edo urranditan. Jazta. Bueno, azpimarratu nahi nuena zen euskaraz ligatu daitekeela. Euskaraz ligatzen da. Dute. Jendeak euskaraz ligatzen du. A ber, nik ez dakit Instagrametik ligatzen, Baina, saiatuko gara, si total.
En fin, bueno, orduan hartu nuen nire erabakia. Historia bat igotzen duenean erantzun egingo diot. Gutxien espero nuen momentuan, igo zuen bere aurpegiaren argazki bat horra. Perfilez, guapa. Eta bestitxo polit batekin. Anari momentu. Zure izena ikusi nuen? Ez irudien erantzun zenuenik, baina dena ez zegoen galduta. Nire beldurrik handiena. Bisto! Benetan! Osea, nire mezua ikusi zenuen... Hortxe, bakarrik, Bai, bakarrik. Zer modu sentitu zinen bakarrik? A ber, egia esan, ondo behin eginda. Prozesua pixkat zaila izan da, nik uste dut ere bai, anekdotetan antza daukagulako pertsonaiarekin, baina ez bakarrik anekdotetan. Ere exigentzia horrekin be bai, ez? Osea, ez dakit, emakume bat oholtzan, nik beti aukidut sentsazioa pixkat oholtza batean egoteko demostratu behar dudala kapasa naizela, ez? Eta uste dute naizela emakume gazte bakarra hori sentitzen duena. Eta orduan, bizi izan dut asko prozesua exigentziatik, eta bueno, espektatibak bete nahi izatetik. Baina bai egia da gero momentu batetik aurrera eta eskerrak lortu dara disfrutatzen, oso identifikatuta sentitzen naizelako eta pixkat testuak ere lagundu dialako ere hori albo batera uzten. Eta bueno, egia esan ere kideek eta publikoaren berotasunak, orduan bueno, ondo. Maria, eta zu nola ikusten duzu zuk idatzitako hori Ioldiren gorputzean eta hotxean? Jo, niretako izen da superesperientzia polita, ez? Azkenean niri hasiera baten nahi jaten enkargoat, inbakarrizketa bat. Eta ja, ez? Osea, naukon pixkat, eta bueno, nik idatzi nauen nire gelan, eta ez, nire ordenagailuan, baina nik imaginatzen nauen nire buruan zelan sonatzen zauen, bai, baina holtza baten gainean nik ez nauen irudikatzen. Eta orduen Joldik ikustia zelan gorpuztu dauen, zelan eraman dauen berera, eta zelan berak aportau dotzan danak sortu dauen ikuskizun bat oso kompletoa, eta guztiz asmatu dauena nik buruan naukon hori eramaten holtzara eta gainera borobiltzen, orduan nietako izan da oso polita. Eta hau zer da, erdipurdiko izatearen, erdipurdikotasunaren apologia bat, Maria? Bueno... Ez duk hori esan duzu irakurri dugu nonbait? Bai, esan izan dut, eta hori gurot sinistu, ez? Egia da erreza badala esatia aitea baino, eta Joldik aipatu dauen exigentzia hori nik be asko igerrion nire buruan gan, eta justo ez, antzerki honetan impostore sentitzean hori nien naz gidoilaria, nik inoiz ez dut gidoi bat idatzi, ez? Orduan, perfekzio bat bilatzea hori itean bebai, eta, bueno, saiatu naz nire burua bebai konbentzitzen erdipurdikotasuna badala aukera bat. Eta jende asko dauela holtza gainean edo beste espazio publiko batzutan gauzak erdipurdi egiten eta ez da ezer gertatzen. Eta nik uste dut guk edo sektore, igual emakume, gaztek edo beste pertsona batzuk badaukiela presio hori gehiago sentitzen dabiela eta, bueno, bada saiakera bat erdipurdikotasun horrei apologia aiteko edo behintzat sinisten saiatzeko. Beraz, Ioldi, hau da, erdipurdikotasunari apologia bat, baina gauzak albezain ongi egiten saiatuta, ezta? Bai, nik uste dut dela erabiltzea erdipurdikotasun hori, onartzea lehenik eta bain eta gero hori erabiltzea ekintzaileagoa izateko. Esan nahi dut, onartzen dut eta orduan nire buruari permitituko diot naizen bezalakoa izaten edo gauzak egite ditudan bezala, baina egiten. Erabiliko dut aurrera jarraitu alizateko, ez konformatzeko. Sino, hau naiz ni, baina eta honeken hau geldituko, egingo ditut gauzak, alduan bezala, baina egingo ditut. Eta Arrasate Euskaldun elkarteak, ez? Euskaldun dezagun elkarteak ekoiztutako antzezlana da. Nola izan zen, hau? Nola sortu zen? Zuek bereiekin harremanetan jarrita, bereiek zurekin? Arrasate Euskaldun dezagunekin nik aspaldi daukot harremana, Arrasatekoa nazelako ni, eta bertan lan indakoa, eta bertan bueltan ibilinaz beti, eta eurek bazaukien aurretik beste bi ekoizpen, beste bi antzerki bakarrizketak, eta orduen gura zauen 3. bat, 40. urte hurrena daukielako aurten,
Eta orduen nirekin jarri zen kontaktuan. Ia posible ikusten hauen, ia gustauko jaten, eta baiezkoa emun hauen. Eta orduan horraz izan pixkat, esan dute moruen nia zinintzen nire gelan, nire ordenagailuan idazten gidoia, eta gero ja behin idatzita zauenean, aktore bat behar ginen, eta Joldiri idatzi notzan proposatzeko, eta hortik aurrera, hoxe sortu zen. Joldi, eta urriaren 22an Arrasaten bertan estrenatu zenuten, zer moduz? Oso ondo egia esan, oso izututa nengoen, lehen aipatu ditugun gauza guztiengatik. Eta gainera gogoratzen dute egunean bertan egin genuela sold out, zeudela sarrera guztiak... Denak salduta? Hori da, bai. Eta, alde batetik zen, kriston poza egia esan, super eskertuta, era berean, ai ama, egingo dut ridikuloa, jende guzti honen aurrean. Baina, azkenean ez oso ondo pasatu nuen, egia esan publikoa sentitu nuen super hurbil, oso bero, eta egia esan lortu nuen disfrutatzen. Eta nik uste dut, bezakit, ni oso beteta joan nintzen etxera, eta oso eskertuta bebai aukeraren gatik. Eta, egia esan oso pozik. Barre batzuk bota genituen. Estreinaldia izaten da, abenduaren 3an Atxondon bigarren emanaldia izango duzue. Horretarako ere gogotxu, Joldi? Bai. Gogotxu ja hartzeko erritmoa eta joateko pixkate herri-zerri edo behintzate aukera ematen diguten herrietara pixkat tontoren egitera. Eta zu zer moduz, Maria? Zu nola egon zinen? Bera holtzan zeuen bitartean? Atzean zeunden zu, ala aurrean, ala... Ni ninguean ikuslien artean. Gainera kuadrillako pila bat etorri ziren, eta Arrasaten izena gertuko jente asko eta aurpegi ezagun asko, eta ni pospozik, ni urduri. Eta eske oso politxa izen zen. Nik uste dut jentiak bazaukola kuriositate hori, pixkat aber ze sortu ginen, edo ze ikustera zoia zen ez. Eta oso berua eta oso gertukoa izan zen. Eta Atxondora ere joango zara? Bai, nik aldoten danetara. Denetara joango zara? Ez danetara ez, lehenengoa bintzet bai. Animadora grupia. Ni lehenengo filan. Ez, aldotenetara bai, eta egia da lehenengoan nibe urduri ningoela, eta pixkat nire buruan testua ikusten Joldi itzen zabilen bitartean, eta besteren bat edo bintzat ikusteko lasai eta gozatzen, fango naz. Oso ona eta gehiago etorriko dira, Atxondokoaren ostean, abenduan badituzu hor data batzuk, eta gero urtarriletik aurrera etorriko direnak. Argi dago lanik ez zaizuela, falta. Ez. Ze ari zarete beste gauza batzuk egiten, Maria, zurekin hasita, zuk intsumisoena egin duzu Eider Beobiderekin. Hori da. Zer da intsumisoena? Intsumisoena da proiektu bat, sortu zana iaz, jaso ginen Azpeitiko sormen beka Eider Beobidek eta Bixok, eta da pixkat, performance bat, pixkat izen, zaila da izena jartzea, baina, gu gure ginuna zan oinarri zan, itzulpenean oinarritu gure ikuskizuna, eta poesia, literatura, baina igual medio ez liburuetatik ataratakoa errez ikusten duguna, baizik eta beste ikusentzunezko euskarritatik, eta orduan sortu dugu ikuskizun bat, pixkat maitasuna daukona ardatz, baina dana pixkat hibrido bat, bai poesia, literatura eta ikusentzunezko edukiak euskarara itzulita eta pixkat ikuskizun formatuan. Joldita, zu hau gerra bat da ikuskizunarekin zabiltza? Nolako ikuskizuna da? Pixkat barregarria da, ze justo komentatu berri dugu hau, ez garela orain arte konturatu. Guk bai dinamoan egin dugu. Eta, nira berez estrenatuko dugu azaroaren 29an, eta da Pistifaktoria ideien laborategiarekin, da testu bat idatzi duena Mikel Ailonek, eta musikari Igor Artzuaga eta antzesle dago nirekin Iratia Gerrazkoenaga. Eta pixkat egiten du gerraren inguruko hausnarketa bat, ere da pixkat performatikoa, eukiko duena ere, publikoak eukiko du erabakitzeko ahalmen bat bebai. Bai? Bai, orduan, ez dut inoiz horrelakorik egin, orduan pixkat urduri, baina oso gogotsu egia esan. Eta hori, da pixkat gordina hitz egiten duelako gerraren inguruan zentzu zabal batean. Eta hori, publikoarekin harreman hori landu egin behar da. Zer bitxia! Zer interesgarria, oso ongi. Aterako da.